34ko huelie. Eibarren, osan, Bai. 6 de octubre del 36. Del 34, esaten da. 34, bai. 34koa. Bai. Hau, bendejak usan Eibarra eta txartu xino. Bai. Baina 34en huelie egon zalako. Bai, 34. 36. Lehenko revoluzio batera egon zaman, gero bardo onzan benetako. Da, etorzien plazara eta pistolak erraruzko zen, pistolak. Emozko zen. Gero nik egin nintxunak pistoli gordetan, hemen harrapakoste. Osa, eta nor etorri zan pistolak emoten? Nortzuk ziren edo, zelakoek edo, zer ziren? 6 de octubre del 36 izan zen. Bai, baina ze jente zan pistolak ekarri zituena? Nik ez dakit zer ezingo ziren. Plazan egon zan mitine? Ez, plazan zen egin mitinik. Orduan? Aientamentuen aurrien eguen plaza hundi bat eta antxein zen, da bete izan plazia. Gero mitine. Eta armak pistolak emueve zan. Pistolak emueve zan, da andrai bai. Bai, niri plazan entrega usten. Neure pistolio gero nunen gorde ez dakitela beti batien hamen kreseri egun itxein beta hamen harrapakosta. Degun baten junutzen keixak batzen. Da keixi eguen erraki enganien alde batetik beste galdain pasipan zan urrutxeko karreraraino. Da, antxen eguela plasta hausen jatan altzukala keixie errekazera. Uretara. Da, bat ikusteko marun esan ditu danak eskuta uzin da. Zelako leku ederra zan pentsan daben neure pistolien dako. Da, juritzen etxera, kamaran gordetan euken eskidea teia baten azpizen euken, hartu pistolioi, trapu bat albatu egin, atzaizun naben azbola gainera, da bota naben zera, libretade bat hartu naben, itzela. Da etxien basekitzen inot, pistolieko zure? Keba. Da zukatu eta txela duen? Kriseri egin da, beti nire pistolia gordetan, topa usta izten jenarak eta gero antxe gelditu zen errakaneko posun. Pistolia egin. Ondio bantxako da gurek erun ez badago.